aldeko politikak behar ditugu. Enplegua, zaintza lanak eta ondasuna banatzeko politikak. Borroka da! Bide bakarra! Aipatutako neurri guzti hauek langile guztiei bizitza duina ziurtatzeko aldarrikapenak dira. Guk ez dugulako inor bazterrean utziko. Horixe da fasismoaren eta oldarraldi atzerakoiaren aurrean eman dezakegun erantzurik hoberena. Lanean ari gara, arrakala matxista, arrakala arrazista eta belaunaldi arrakalak borrokatzen. El salario mínimo propio es una medida necesaria, justa y viable. La patronal y los gobiernos han despreciado nuestras propuestas, pero la lucha sigue. La demostración de fuerza de la huelga mantiene viva esa reivindicación, nos ha dado más fuerza y más legitimidad. Sindikalismo borrokalare, independentista, feminista eta antiarrazista garatzen jarraituko dugu. Segi dezagun lab zabaltzen, batu, antolatu eta borrokatu. Eta borrokarekin batera, kantatu, maitatu eta dantzatu. Jotake, gorala! Gaurkoa aldarrikapen eta borroka eguna da, baina izan dezala gozamenetik ere. Bihartik aurrera, berriro borrokan elkartopo egingo dugu. Gora langileon borroka! Gora borroka feminista! Gora Euskal Herria askatuta!